Hasiko dugu, hiru egunez, hemen egon gara. Abertzaletasun hau eta batgarren mendearen gaiaren bueltan hitz egiten, eta azken saioa hasiko dugu. Eta azken hizlaria hemen dugu. Bueno, ezaguna, bistan denez, argazkilaria kopurua eta ikusita, baina bere aurkezpena zor zaio eta egingo diot, laburrea mesterik ezpada, Arnaldo Otegi, Elgoibartarra, 1948an jaioa, eta bueno, Ezker Abertzaleko politikari eta liderra, ez da. Batasunaren bozeramaile izandakoa, Euskal Legebiltzarreko kide ohia, Sortuko idazkari nagusia da egun, eta berriki aurten bertan martxoan kartzeletik kalera atera dena, 6 urteko kartzelaldia egin eta gero, bueno, esan dezagun Ezker Abertzalea berrantolatu edo bake bidean jartzeko lan politikoa egiteagatik, ezta. Eta oraintxe bertan, bueno, kartzelatik irten eta ari da, bueno, pentsatzen dut, berak esan ere bai, frente diferentetan eta lan diferenteak egiten, eta lan eskergarekin, seguraski. Eta, bueno, oraintxe bertan, behintzat, EH Bilduko lehendakari gai izateko hautagai ofiziala dugu. Eta, bueno, berari utziko diot, lekua eta hitza, ba, hitz egin dezadan, 21. mendeko abertzaletasunaz. Bai, bueno, lehenik eta behin, mila esker gonbidapenagatik eta sarrera bezala esango nuke, gero azalduko ditut datu gehiagorekin eta bar, baina herri honek batzutan baduela nola baiteko zailtasunak aurrikusteko zebilbide luzea egin duen eta zenbat aurreratu duen, ez? Askotan badakagu autoflagelazioako tendentzia bat herri honetan, seguraski zapalduen sensazioak ekartzen digu harakorik, baina gogoratu nahi dut adibidez ni Asier Etxeberriarekin ikastola klandestino batean hasi nintzela orain dela urte pila bat, eta urteren poderioz hemen gaudela Miramar Hotelean euskaraz mintzatzen unibertsitatean, ez? Eta beraz, horrekin esan nahi dut, askotan arazoak ditugula nolabait ere egin diren aurrerapenak baloratzeko, baina beste batzutan ere egia da abertzaletasunak eta independentismoak euki dituela beste tendentzia batzuk asko zehar arriskutsuagoak direna eta direla autokonplazentziarako tendentzia horiek, ez? Ni kartzelatik atera nintzenean noski 6 urte eta erdi kartzelan eman ondoren oso zaila da lehenengo momentuetatik ikustea herria nola dagoen, ze sensazioa dauden, jendeak ze sentitzen duen, ze pentsatzen duen, eta hasi nintzen nolabaiteren entzunketa fase batean, ez? Ezinezkoa da kartzelatik atera eta nolabaitere rezeta planteatzea inori eta inori esatea gaizki ero ondo dabilen edo gaizki ero ondo egin duen, nolabaitere irudituko zitzaidalako oso injustoa alako erreflexio batzuk egitea, ez? Baina nik bi impresio nolabaitere eta publikoan esan dut, bi impresio atera nituen ateratzerakoan eta lehen hilabetetan, ez? Lehenengo impresioa izan zen, herri honetan nazio kontzientziak atzerakada izugarria egin duela, kontzientzia nazionalak izugarrizko atzerakada sartua dela, eta jartzeko adibide bat esango nuke Lizarra Garazitik ona izugarrizko atzerakada eman duela herri honek bere nortasun nazionalaren inguruan, bere ikuspegi nazionalaren inguruan, bere maparen inguruan, bai geografiko eta politikoan, eta nola baiteren nire sentipena da kolonizatuak gaudela, kakotxen artean jartzen du kolonizatuak, kolonizatuak ideologikoki, kolonizatuak ekonomikoki, kolonizatuak politikaki, kulturalki eta informatiboki, ez? Eta bigarrenik, lehenik bigarren sensazioa da, herri honek frustrazio nazional batean bizi dela, azkenean urteak eta urteak daramagalako askatasunaren bila, eta askatasun hori ez du erdiesten, eta esango nuke horrek frustrazio nazional batetara eraman duela herri hau, eta niretzat daka frustrazio nazional horretatik frustrazio existentzial batetara ere abian gaudela momentu honetan, ez? Eta beraz horrek asko kezkatzen nau. Horrek sortzen dituelako, nolabait ere esateko, hainbat eta hainbat ondorio, ez? Mamu berdinak berriz ere mai gainean jartzen dira, batzuk guk elikatzen ditugunak, beste batzuk nolabait ere gure etxai historikoek elikatzen dituztenak,
beti gure txikitasunari buruz hitz egiten dugu, beti gure zaitasunari buruz hitz egiten dugu, beti gauza zegaizki egiten dugunaren inguruko eztabaida amaigabeak egiten dugu, beti onartu batzutan ez, baina beti dakagun sensazioa da unibertsalismoaren aurkakoa garela, atzerakoiak, mundu aldatu dela eta gure zilborrari begira gaudela eta bar, eta nik uste dut gauza horiek oso oso urrutitik datozela, batzuk guk elikatzen ditugu nahi gabe eta beste batzuk herri honen etxaiek oso ongi ahalbideratzen dituztez. Artaraino zen momentu batean esaten zen abertzaletasuna bidaiatzen sendatzen zen gaixotasun bat zela, hori ere entzun dugu herri honetan askotan. Arazoa da, orain bidaiatzen baldin baduzu garaiaietako eta honetako ezberdintasunak nabarmenak direla, orain askoz estatu gehiago daudelako bere garaian baino, eta beraz orain bidaiatzeak abertzaletasuna sendotu baino sendotzen duena da independentziaren aldeko nahi bat, ez? Zentzu horretan esango nuke badirela ardurak egungo egoera honi erreparatzen badiogu, eta ardurak badaki politika gintzan nolabait ere beti ere dagoen tentazioa dela ardurak beste toki batean jartzen eta beste batzuei ardura horiek jartzen, ez? Hori herri honetan banderizua garen heinean oso ohikoa izan da tendentzia hori historikoki, baina nik hasi nahi dut gure arduren inguruan. Eta beraz, horretan ardura daukagu abertzaleak independentista garenak lehenik eta behin. Eta esango nuke ardura potoloa daukagula horretan, ez? Baina baita ere azpimarratuko nuke askotan ahaztu egiten zaigula baditugula bi estatu oso potenteak, oso indartsuak direnak parean. Eta beraz, gertatzen diren gauza asko agian gure ardura direla, baina batzutan dakaten inpresioa da ahaztu egiten zaigula, sekulako bi estatuaren aurka ari garela, sekulako indarra dutenak, sekulako potentzia ekonomiko, militarra, politikoa, komunikabitiboa, eta bar, ez? Baina hori horrela izan da ere, nik uste dut, eta orain ja ezker abertzaleari buruz, eta beren ardurei buruz, hitz egingo dut. Ni harrituta nago gauza batetaz. Eta da, ezker abertzaleak orain dela sei urte, estrategia aldatu zuen. Borroka armatua herri honetatik, ero bere ekuazio politikotik, atera egin zuen. Apostorren xedea, besteak beste, bazituen komponente etikoak eta politikoak eta bar, ere bai, bazuen xede bat ere bai, eta zen gatazka politikoa areagotzea estatuarekin. Eta kuriosoki gertatu izan dena da kontrakoa, gatazka politikoa desagertu egin da herri honetan. Eta beraz, zerbait oso gaizki egin dugu. Eta beraz, hori da, lehenik eta behin egin behar den lehen aitorpena. Zerbait oso gaizki egin dugu. Zen eta bestela ezin daiteke ulertu, nolatan, orain dela 40 urte diseinatutako transizio politikoa, porrotean zegoen momentu historikoan, ezin da ulertu herri honetan gatazka politikoa justuki orduan desagertzea. Zen eta guk autokonplazentziaz esan genezaken, kontxo, ezkera bertzaleak orain dela 40 urte egintzun diagnostikoa, diagnostiko zuzena zen. Esan genuenean transizio honetatik, etzetorrela askatasuna herri honi, frogatu dugu. Eta justo guzti hori, krisi ekonomikoa dela medio, nola baitere, gurutzatzen denean gure bizitza politiko, sozial eta kulturalean, ez gera kapaz hori aprobetsatzeko. Estadua krisi sakonean zegoen, eta dago, gauza batzuk erreparatzen ari da. Baina krisian zegoen, transiziozko eredu osoa, krisian zegoen monarkia, krisian zegoen alderdi politikoen bipartidismoa, krisi ekonomiko larria zegoen, bertebrazio territorialaren krisia maiganean zegoen, independentziaren nahiak eta autodeterminazio nahiak asko zere datuagoa zegoen. Eta justo, gurutzatzen direnean, estrategia bat, gatazka politikoa, areagotu nahi duena, eta baldintza objektiboak, gero eta hobeagoak direnean, zerbait gertatu zaigu eta ez dugu azertatu, nola baitere, momentu hori aprobetsatu, eta adibidez, Kataluniak egin duen bezala, konklusio batzuk atera, eta alternatiba bat bilatu frustrazio horri, ez? Horren esan nahiko nuke lehenik eta behin sarrera bezala hori, nik panorama nola ikusten dut gutxi gora bera kartzelatik ateratzerakoan. Abertzaletasuna indartu behar dela esaten denean, suposatzen dut atzean subkonstientean dagoen galdera dela abertzaletasuna ahulduta ikusten dugula, ez? Ero independentismoa, ero sentimentu nazionala eta bar. Eta gainera momentu honetan eztabaida hori ematen da kontestu politiko batean nun, asko jarri da modan, ero mai politikoan, ero eztabaida politikoan, politika zarra eta berriaren artekoa, ez? Eta beraz,
abertzaletasunak eta independentismoak betidanik nola baitere jasan duen lehen kritika bat izan da abertzaletasuna, nazionalismoa, independentismoa, 19. mendeko gauza bada, antigualia bada, eta gaur egun zarrak ez du balorerik, norbaiteri zarra deitzen zaionean, eno egitasmo politiko bat, zahartzat hartzen denean, esan eda ez duela balio, ezertarako retiratu behar dela, mai gainean utzi behar dela, izkutatu egin behar dela, eta beraz hori egiten da abertzaletasunarekin, eta esaten da abertzaletasuna 19. mendean jaiotako reflexio politiko eta proposamen bada, beraz ez du gaur egunean, konsumoaren gizarte honetan, nun politikak ere konsumoaren sarean sartu diran, ez du inongo nolabaiteko egunerokotasunik, eta gu goratzen dugu sozialismoari buruz ere gauza bera esaten dela, eta beraz sozialismoare da gauza bat 19. mendean sortutakoa, eta beraz antigualia bada, ez du zer ikusirik, ez daka egunerokotasunik, baina inork ez du galdetzen bere buruari, eta inork ez du mai gainean jartzen kapitalismoaren 19. mendekoa dela, 17. mendean hasitakoa, eta hori ez du inork zalantzan jartzen, ez? Orduan, zer da zarra eta zer da berria? Orain, nolabait ere ikusten dena politikagintzan da, politikagintza orokorrean, estatuan eta Euskal Herrian, dana berritu egin behar dela. Esan genezake neoliberalismoak lortu dula ere, bere produktu askoretan jartzen duen obsolescentzia programatu hori politikari ere jartzea. Eta beraz orain den aldatu behar da, den azkar egin behar da, mundua 140 karakteretan azaldu egin behar da, eta beraz hemen, egin behar dena da, gauzak etengabean aldatu, erreflexio sakonak ez egin, gizarte likido bat eraiki, gizarte likido horren baitan politika likidoak egin, erreflexio sakonak albo batetara utzi, eta hemen martxandisin politiko elektoral eta martxandisin kulturalean sartuta gaude, eta beraz hori da momentu honetan dagoena, ez. Gu ez dugu hori konpartitzen, guk uste dugu erreflexio sakonak behar direla, guk uste dugu posizio sakonak behar direla, posizio egonkorrak behar direla, eta gauzak beste erabatetara planteatu behar direla, ez? Eta bada horretan, nolabait ere, azken erreflexio bat egin beharrekoa, eta da, gauzak aldatu egin behar dira, noski, baina gauzak pausaz aldatu behar dira, serenitatez aldatu behar dira, eta gehien bat gauza bat egin behar da, aldaketak ezin dira kosmetikoak izan, aldaketak sakonak izan behar dira. Eta hemen afera ez da arpegiak eta esloganak aldatzea, baizik eta reflexio sakonak egitea eta proposamenak egitea. Bestela nolabait ere, politika konsumoan sartuko gera, eta nik askotan aipatzen dut, politika konsumo horren adibidirik nagusiena dela, nolabait ere opzio politiko eta transformatzaileak merkatu batean jartzen direla, eta megusta horren bitartez, nik ezautzen ez nuen WhatsApp eta guzti horren bitartez egiten den gauza badela, eta horrek nahikoa duela mundu aldatzeko, nik eta guk ez dugu horretan sinisten, ez. Eta horrekin batera badago kosmopolitismoaren izenea nolabaiteko bigarren irakurketa bat hitz egiten gaituena globalizazioari buruz, estatuak ez dute zentzurik, inongo estadurik ez dago buru jabea denik ehunetik egunean, eta beraz euskaldunak egin behar dezutena da amoldatu dagoen egoerara, eta beraz estatu baten ametsa abandonatu eta bizigaren estatu honetan nolabait ere, ba gauzak hobetu albaldin bada, ero bestela gestionatu daukaguna, ez? Eta guk esaten duguna honen aurrean da, lehenik eta behin hori gezurra dela, bigarrenik estatuak ez daudela desagertzen, buru jabetzak ez daude desagertzen, eta ez hori bakarrik, estatu gero eta gehiago daudela munduan, eta asmo gehiago daudela munduan estatu izateko. Nola baitere esango genuke gauza bat argi dagoelako. Agian estatu bat izan da ez gera ehunetik ehunean buru jabeak, baina estatu bat ezpadakagu menpekoak izango gera ehunetik ehunean. Eta hori da guri kezkatzen gaituena, ez? Orduan, azkenengo Bretaña Handian gertatutakoak adibidez, oso argi uzten du, eta Espainiar hauteskundeak, eta horien emaitzak ere oso argi uzten dute, nazioa, estatua, buru jabetza, ez direla inondik inorarez konzeptu batzuk nola baitere albo batean gelditu direna, baizik eta indarrean daudena. Txarrena da, nola baitere ezkerrak abandonatu duenean, estatuaren aldeko apustu hori, ezkerrak nola baitean ez duenean planteatu argita garbi estatua badela munduan egoteko era bat eta badela ere botere ekonomikoen aurrean buru jabetzaren bidez gauzak bestera batetara egiteko tresna ezinbestekoa, ba altxamendu bat ematen ari dela toki batzuetan eliteen kontra, baina zoritxarrez altxamendu hori
nolabait ere eskubi atzerakoienaren eskutik datorrela, eta beraz hori da kezkatzen gaituena baita ere ikuspegi progresista batetik, ez? Afera da azkenean, estatu bat tresna badela, eta tresna hori erabili daitekela gauza ezberdinak egiteko, gure kasuan jakina da, nolabait ere tresna hori nahi dugula herri honetan bizi eta lan egiten duten guztien bizitza kalitatea nolabait ere altxatzeko. Eta kalitatea hitz egiten dugunean, azpimarra bat egiten dugu. Badira pentsatzen dutenak kalitatea, edo bizitza kalitatea dela, konsumo handia ukitzea, guk uste dugu bizitza kalitatea beste gauza badela, eta gauza hori dela gizakiak herri batean edo munduan jaiotzen garela Pepe Mujikak esaten duen bezala zoriontsu izateko, eta zoriontsu izateko horrek berma ehunetik ehunean ez duela, baina badela berma batzuk gutxienez horretan laguntzen dutela, eta da jendeak planeta honetan jaiotzen direnean zoriontsu izateko eskubide osoa dute, eta estaduek bermatu behar dutena da bere interes eta bere behar basikoei aurre egitea, hezkuntzan, hizkuntzan, etxe bizitzan, lan duin batean, eta bar, ez. Orduan, hau nolabait ere argituta, horretan saiatu egin naiz, nolabait ere esan dezakegu, egun estatu baten asmoak, ero egitasmoak, ero abertzaletasunak baduela nolabait ere behar bat, aldatzeko eta bere burua berpintzatzeko. Lehen aipatu izan dugu, batzuk gauza zarkitu bezala plantatzen dutena, guk defentsa egin dugu nolabait ere abertzaletasunaren inguruan eta independentismoaren inguruan, baina horrek ez du esan nahi inundik inorarez abertzaletasunak eta independentismoak herri honetan ez duela behar birformulatu, birpentsatu eta birfundatu. Ez? Gu horren aldekoa da, aldekoa gara. Ez? Ezker abertzalearen zat, birfundatzea, birmoldatzea eta berpentsatzea ohiko trajektoria historiko bat izan da. Batzutan jaiotze datatik horrelako apostu bat egin genuelako eta beste batzuetan jakina denez estaduak eta estaduen errepresioak behartu gaituelako etengabean berpentsatzera eta berantolatzera gure buruak, ez? Eta orduan esango nuke ezker abertzaleak jaiotzen denean bere baitan aldaketa ideologiko bat ekartzen dio abertzaletasunari. Abertzaletasun historikoak PNV-ren eskutik bazuen aberri baten inguruko eskema bat, bazuen askapen prozesu batetarako eskema bat, gure ustez eskema hori itxia zen, gure ustez eskema hori interes konkretu batzuen arabera egiten zen, oso agian Bizkaitik eratutako abertzaletasun bat zen. Ez da kritika bat, ez du nahi hau ulertzea kritika bat bezala, baizik eta gutxienez guk historikoki gauzak nola ikusten ditugun, ez? Eta ezker abertzalea bere jaiotze datatik beste aberri bat planteatu zuen. Aberri berdina Euskal Herria, Euskadi bere garen Euskal Herria, baina bai beste era batetara pentsatzen zen aberri bat planteatu egiten genuen, ez? Etzen aberri bat elite ekonomikoentzat, baizik eta hemen bizi eta lan egiten zuten guztientzat, hau da langilegoarentzat eta beraz ezkerreko ikuspuntu batetik planteatzen zena, etzen aberri bat soilik lurralde batzuei tokatzen zitzaiona, baizik eta nolabait ere hori luze zabalean planteatzen zen hausnarketa bat egiten zen Euskal Herri osoarentzat, eta gure ustez aportazio ideologiko eta politiko garrantzitsuena izan zen behin betikoan pentsake molde hori modernizatu, egokitu, eta adibidez egon zitezken tentaldi xenofobak albo batetara utzi, xede estrategikoa oso argi planteatu, arazo nazional eta soziala batu moneda bereko bi, ero txampon bereko bi aurpegi berdina izango balitz bezala, eta baita ere egin zuen alegina euskara zerbait folkloriko ero utilitario izan ziteken hortatik ardatz bilakatzera Euskal Herriaren proiektu nazional batetarako, ez. Eta beraz, guk aberria berria nitzaren baten aldeko apustua egin genuen, hori izan da gure xedea, guk uste dugu ezker abertzaleak egin dituen akats guztiak onartuz eta egin dituen planteamendu oker guztiak onartuz eta hori bai ekarri ziola herri honi aberri proiektu ezberdin bat. Ezkerretik eta aurrerakoia. Guk horrela pentsatzen dugu, honekin ez dugu baloratzen besteena txarra ero hona den. Esaten duguna da, gurea ezberdina da.
eta desberdina da jaiotze datatik. Beraz, guri berrikuntzak ez dizkigute inondik inoraz beldurrik ematen. Aitzitik, guk jaio ginenetik berrikuntzarekin jaio ginen herri honetan, ez? Baina zera berri planteatu zuen Ezker Abertzalea bere jaiotza datean? Bazena berri proiektu bat, hiltzen ari zen herri batean, genozidio kultural baten aurrean zegoena, angustiaz beteriko kontestu soziopolitiko-kultural batean jaiotzen zena, eta beraz, aberri erresistente bat egiten zen, aberri planteamentu erresistente bat egiten zen, eta beraz, erresistentzia horren pean eraikitako proiektu bat izan zen, eta momentu eta kontestu horretan ulertu beharrekoa. Beraz, bi gauza esango nituzke, bata, kontestu hori kontuan hartu behar da, proiektu hori ulertzeko, eta bi, gure ustez sekulako ahalegin demokratizatzailea eta integratzailea egin zuen Ezker Abertzalea bere proiektuarekin, besteak beste ulertzen zuelako euskaldunak zirela hemen lan eta bizi diren guztiak, edo nolabait ere Luze Zabalean lurralde guztietan eratuta da zegoen herria, eta bar. Eta orduan, kontestuak hala behartuta, eta horrek ez du esan hain kontestuak denak azaltzen duen, dena azaltzen duen, baina guk uste dugu horrela izan zela, halako proiektu erresistente bat jarri genuen martxan, ez? Proiektu erresistente hori gure ustez agortuta dago, ez du gehiagorako balio, ahitua dago, nekatuta dago, oso nekatuta heldu da garai honetara, eta beraz proiektu hori aldatu egin behar da. Guk uste dugu proiektu horrek ahalbideratu dula egungo egoeran, oraindik aukerak izatea herri honetan askatasuna erdiesteko, baina konfesatu behar duguna da, eta azken hauteskundeen emaitzak eta bar naski frogatzen dute, badela berrigintza bat, ero aberriaren aldeko apustu bat, erresistentzia nola baitere kokatua dagoena, ero oinarrituan dagoena, agortuta dagoena herri honetan, ahitua, bukatuta, ero bukatzeko fase batean, ez? Eta hori onartu behar da. Eta beraz horrek eramaten gaitu behar batetara, eta beharra da nola baitere, nola indartzen dugun berriz ere proiektu abertzale independentista ezkerreko bat, ero proiektu abertzale independentista bat herri honetan kontuan hartuta, 40 urte, 50 urte luzez, eraikitako estrategia resistente bat, nola baitere bere agorpenera heldu dela, aberri bat horri lotua zeukalako, eta guk uste dugu erresistentziaren aberritik, estadu izan nahi duen aberri batetara eraman behar dugula. Estadu estrategia baten aldeko aberri batetara, ez? Eta orduan horretarako guk pare bat gauza planteatu egiten ditugu, ez? Horretarako bi gauza egin behar dira, abertzaletasun hori indartzeko, edo nola baitere abertzaletasun hori berri ikusteko eta berri indartzeko. Lehenik eta behin, guk uste dugu herri honek askotan ez diola bere buruari aukera ematen, edo ez du pausa bere buruari ematen gauzak pentsatzeko. Egunerokotasunak eramaten gaitu zurrunbilo ero batean, eta nola baitere politikagintzak ere erantzuten dio egunerokotasunean gauden zurrunbilo eta erokeri horretara, ez? Eta guk, uste dugu, momentua heldu dela, beti da, pentsatzeko beti da momentuna, irakurtzeko ere momentuna beti da. Baina askotan bizitza ero honek murriztu egiten gaitu alako aukerak, ez? Eta horren esaten duguna da, herri honek bere burua ispilu baten aurrean jarri behar du, alor guztietatik, ez bakarrik alderdi politikoak, guztiak, herri aberri hau maite dugunak eta herri aberri hau estatu bilakatu nahi dugunak. Denek, eraman behar dugu prozesu bat nun herri honi ispilu baten aurrean jarri behar zaio. Egin behar da balantze bat eta egin behar da diagnostiko bat herri honi buruz. Eta diagnostiko hori izan behar da gordina, zorrotza eta amablea egin berean. Ez du balio behar diagnostiko bat egitea edo prozesu hori egitea autoflagelatzeko, baizik eta gauzak ikusten ditugun bezala ikusteko, eta gainera ikuspegi plural batetik osatu behar da prozesu hori, ez. Eta gu besteak beste ikusten duguna da, eta azken hauteskundeak konfirmatu dute hori, herri honek nola baitere konklusio batetara agian heltzeko garaia heldu zaiola. Eta konklusioa da, Espainiar Estadua eta Frantziar Estaduari buruz hitz egin genezak ere luze, Espainiar Estadua ez dela demokratizatuko, norbaitek azken hauteskundetako mapa ikusten badu, urdin-urdina, esplikatu beharko digu nola reformatzen den 11 milioi boto beti ateratzen duen eskubi Espainiar reakzionario bat dagoenan Estadu horretan. Eta beraz, guk, apaltasun guztiarekin, esaten duguna,
da, herri honek agian bere burua jarri behar du izpilu baten aurrean, eta agian pentsatu behar du oso zaila edo ezinezkoa dela aurrera egitea pentsatuz estatu horrekin egunen batean akordio bat erdietsiko gula, edo agian estatu horrek egunen batean onartuko gaitula nazio bezala erabakitze eskubidearekin. Batzutan hitz egiten da asko Kataluniari buruz, eta esaten da Kataluniari buruzko hausnarketa egiterakoan hau dira faktore garrantzitsuena. Bata herri mugimenduak hartu du agenda, ez dira alderdiak izan, afera ekonomikoak sekulako pisua du, hemen oso ongi bizi gera, hemen kontzertua badaukagu, oso ezberdina da, baina niretzat bada gauza bat funtsean Kataluniako prozesua nolabait ere azaltu egiten duena, ero ez da arrazoi bakarra, baina niretzat oso importantea da. Katalunian nazionalismo historikoa beti izan da itunaren aldekoa, beti izan da paktista, beti danik. Bere garaian, operazion roka bat ere martxan jarri zuen estatua demokratizatzeko. Eta beraz, Kataluniako herriak eta nazionalismoak beti egin du apustu bat Espainia demokratizatzearen alde. Guztiz ilegia dena, pentsatzen zelako Espainia demokratizatuz gure eskubideak, ero beraien eskubideak, ero nazien eskubideak, bermatuak izango zirela, ez. Orain, Kataluniak, eta bueno, luze jungo zen esplikatzea edo azaltzea zergaitik gertatu den, estatutuaren frustrazioa, arazo ekonomikoak, balantze fiskala, guzti hori hor dago, Kataluniako herriaren zati handi batek, eta ez bakarrik ezkerrekoak, eta horretan ere batzutan tropatzen gera, ezkerrekoak, eskubikoak, zentrokoak, sozialdemokratak, komunistak, anarkistak, eta denaetariko herriak osatu den sensazioa da, ez dagola inundik inorarez esperorik, estatu horrek arrespetatuko dituela, Espainiar estatuak. Eta beraz, Katalan herriak bere bizitza ekonomiko, sozial, kultural eta politiko antolatzeko, eta bere interesak defendatzeko estatu bat behar baldin badu, estatu hori ez dela Espainiar estatua. Eta horrek konklusio batetara eraman ditu, Espainiar estatua ez baldin bada, Katalanek estatu bat behar dugu. Eta nik uste dut hor dagoela gakoa ulertzeko Katalunian gertatzen dena. Herri honetan ez gera oraindik heldu konklusio horretara, arrazoi askoren gatik, horretan ere ezker abertzaleak badu ardura handia, betidani plantatu izan dugulako historikoki estatuarekin egin behar den ituna eta hortik etorriko dela estenatoki demokratikoa eta bai, bada abertzaletasunaren beste aldea PNV-ren kasuan, nola baitere horretan ere mantendu izan duela bere izaera historikoa, nola baitere kate hori moztu gabe, nola baitere herri honentzat onurak etorriko dira, eta agian egunen batean tokatuko zaigu hori nola baitere ongi kudeatzea, baina afera da, momentua heldu zaigula nolabait ere diagnostiko hori egiteko. Eta gu horren aldekoa gara. Eta ez dugu esaten diagnostiko hori struktura politikoetatik etorri behar denik. Horrek ez du balio. Herri honek bere osotasunean eta termino parte hartzailean eztabaida hori egin behar du serioski. Alor kulturalean, alor ekonomikoan, alor informatiboetan, alor guztietan, ez? Eta bigarrenik, hau horrela izan da, ba guk argi ikusten dugu, independentismoa berpentsatu behar dela, eta nola baitere independentismoa berformulatu egin behar dela, eta birfundatu egin behar dela, eta hori ere izan behar dela nola baiteko proiektu aman komunian jarriko dena, parte hartzailea, eta denen artean egiten dena, ez? Nik uste dut, eta bueno, bukatzen juteko, bestela asko liatuko naiz, zertan ikusten dugu guk izan daitezkela zutabeak independentismo hori nolabait ere birfundatzeko, birrindartzeko, edo abertzaletasunari xede bat jartzeko, eta xedea izan behar da Euskal Estatu duin, edo dezente bat antolatu beharrean dagoelaz. Guk gauzak horrela ikusten ditugu. Guretzat, ezker abertzalean, kasuan, baina bu, ni atxe bilduko lehendakari gaia naiz ere bai, eta hor familia ezberdinak bildu gera, eta gainera tradizio politiko ezberdinetakoak, eta bar, baina orain esaten dut, ezker abertzalean betidanik defendatu izan dugu arazo nazional eta soziala txanpon bereko bi arpegiak zirela. Eta beti esan dugu, estatu bat izatea, hobekuntza gehien ekarriko diona izango dela herritarrei, eta herrixumei, eta langilegoari. Eta beraz, guk uste dugu refundazio horrek, euki behar dula lehenik eta behin oso argi, ez dagoela, estatu proiektu bat eskaintzerik herri honi, aldi berean, jendarte sozial, ero justizia sozialean, ero beste era motatako aldarte bat, ero jendarte bat eskaini gabe. Hau da,
proiektu estatal batek, edo independentzia proiektu batek, euki behar du ere eskaintza bat sozial arloan beste eredu bat antolatzeko. Horrek ez du esan nahi automatikok izango denik. Posible da, hori izatea, ero ez, horrek ez du dependitzen egitasmo politikoetatik, hori herriak erabakitzen du. Askotan, eztabaida bat egiten delako, eta estatu bat baldin bagera, eta nolabait ere eskubie euskaldunak manejatzen badu, kudeatzen badu, ero ez, orduan zerta, guk esaten duguna da, estatu bat izateko hemen nolabait ere denen beharra daukagu. Eta estatu hori ezkerrekoa, eskubidekoa izango da, herri honek erabakitzen duenean, eta herri honek erabaki dezake momentu konkretu batean, toki batetara besteago. Gure egitasmoa zein da, estatu hori ezkerrera eramatea. Baina horretarako jendea konbentzitu behar da. Baina bai dakaguna oso garbi da, egitasmo sozial bati lotutako proiektu bat izan behar dela Euskal Estatuarena. Eta honekin abardura txiki bat egin nahi dut, zen eta lehen aipatu dut politika berria eta politika zarra, eta baita ere badago herri honetan askotan tentazio bat nola baiteko pendulazoak emateko. Eta orain ematen du dana alor sozialera eramaten dela. Baina herri honetan abertzaletasunak funtzionatu baldin badu urte luze askotan agian erresistentziaren eskemari lotua, da ere faktori identitario bat egon delako. Eta hori ezin da ahaztu. Eta herri honetan independentismoak emozionalki igo du bere presentzia herri honetan. Eta hori ezin da ahaztu. Esan nahi dut, garbi daukagula, nolabait ere, argi eta garbi, alor sozialarekin lotuako proiektu bat izan behar dela, baina ez dugula ere ahaztu behar, nolabait ere, badiela ardatz batzuk emozionalak, edo funtsezkoak direnak herri honentzako euskararen kasua, abandonatu gabe. Eta nik batzutan ikusten dudan, ez da baidetan, nolabait ere ikusten dut, badagola tendentzia bat, toki batetik eta bestetik tiratzeko, eta uste dut, gauzak serenitate horrekin egin behar direla, serenitate askorekin, eta horreka mantenduz. Ez? Hori da, lehenik eta behin esango nukena. Bigarrenik, aberri hori, estatu hori, jendearen atxikimendo libretik etorri behar da. Borondaztezkoa izan behar da. Ezin da inposatu. Eta beraz, transformatzailea eta demokratizailea izango den prozesu batetaz hitz egiten ari gara. Eta guk uste dugu hori oso garrantzitsua dela. Oda, jendeak konbentzitu eta seduzitu egin behar da proiektu horri babesa emateko, eta beraz, hau ezin da inondik inora ez, inposatu beraz, bokazio demokratikoa duen estatu eraikuntza batetaz hitz egiten ari gara. Berfundazio horre lurraldetasunaren aferari, ero korapiloari, erantzun bat eman behar dio. Hori da besteak beste gudakagun nola baiteko estatuak jartzen digun, bi estatuak jartzen diguten hipotekaz. Guk ikusten dugu momentu honetan estatuak edo estatuek bi hipoteka oso argia jarri dizkigutela gutxienez ezkerreko independentismoari mai gainean. Bata da historikoa eta da lurralde zatiketa, eta beraz horrek nolabait ere oztopo handia jartzen dizkio programa mankomun bati edo estatu unifikatu bati edo batu bati, eta guri jartzen dizkiguten bigarren zama hipoteka da presoak eta refuxatuak, deportatuak eta guzti hori. Zama hori gure gainean jartzen da, nola baitere ekiditzeko beste motatako prozesu bat martxan jartzeaz. Gu lurraldetasunaren inguruan oso argi daukagu gauza bat, eta da, agian pentsatu behar da, aberri ezberdinez sortutako aberri batetaz hitz egiten ari galela, agian pentsatu behar dare, estatu batetaz hitz egin beharrean, estatuetaz hitz egin behar dugula, eta beraz, estatu konfederal bati buruz hitz egin behar dela, eta oso garbi eduki behar duguna da, nire ustez da, zazpi lurraldez osaturiko estatu bat nahi baldin badugu, bokazio demokratikoaren bidez eta konvergentzia herritarren bidez osatutako estatu batetaz hitz egiten ari galea. Alegia, badirela, Ipar Euskal Herrian, Nafarroan eta Kaben, konpromisu horretarako borondatea dugun guztion artean hartu behar dugun erabaki bat potoloa dena, eta da, estatu hau, zazpi lurraldez osaturikoa izaten ero izango baldin bada, estatu hau hiru borondate demokratiko konbergenteen fruitu izango da, ero ez da izango. Eta hortaz, estatu konfederal bati buruz hitz egiten ari gara bederen ezkera bertzalean. Ez erabaki finko bat bezala, baina bai gutxienez erreflexio intelektual bat bezala, beti ere eraginkortasuna bilatzeko asmoz. Estatu hori ez da bihar egingo den estatu bat, bezik eta egundik osatu behar den eta eraiki behar den estatu bat. Oda, guk ez dugu pentsatzen estatu bati buruz hitz egiten ari garenean, egunen batean ingula referendum bat, eta bar, adian etorriko da egunen batean, baizik eta
nolabait ere buruan estatu gintzaren gizon emakumeak bilakatu behar garela, ez. Eta beraz, erresistentziatik estatu gintzara pasatu behar garela, eta guk uste dugu hori tresna baten bidez egiten dela, eta da prozeso konstituyentea esaten zaion hori, ez. Herri honek, lehen aipatu izan dudan diagnostiko bat egiten balin badu, diagnostiko horretan ados jartzen balin bagera, ikusten baldin badugu nolabait ere Madrid eta Parisetik ez dagola inundik inorarez aurrera egiterik, edo paktu ero itunik onartuko dituena gure herriaren naziotasuna eta erabakitze eskubidea eta guzti hori, argi daukagu prozeso eraldatzaile eta konstituyente bat antolatu behar dela herri honetan, prozesoa herritarra izan behar dena, eta burujabetza osoa helburu bezala onartu behar dula, baita ere, nolabait ere eraldaketa sozialerako proposamen batekin. Beraz guk, abertzaletasunaren indartzea soilik ikusten dugu erresistentzia abertzale batetik estadua eraikitzen duen abertzaletasun batetara pasatzen baldin bagera, eta pasatzen baldin bagera momentu honetatik jada. Hori da guk egiten dugun planteamendua. Nolabait ere, erresistentziaren fasea agortutzat eman, eta herri honi, estatu baten premia eta estatu baten beharra eta estatu baten onurak ongi azaldu, eta herri honekin batera prozeso konstituyente oso herritarra, oso herrikoia, Euskal Herri luze zabalean antolatu behar dena. Bakoitzak bere ritmoarekin eta bakoitzak bere edukiekin, uste dugu hori dela momentu honetan abertzaletasuna indartzeko modu bakarra. Zeren eta bestela, eta honekin bukatzen dut, guk gehien daukagun kezka da, kolonizazio horren bidez, herri honetan, marko espainiarra, marko estatala inposatzen ari dela. Eta horrek gero baditu ondorio asko. Eta gu ez gerala kapaz izan, markoa Euskal Herrian jartzeko. Eta gu ez gerala kapaz izan esateko, herri honek baditu baliabide nahikorik, indar nahikorik, intelektualak, politikoak, ekonomikoak, partxa jartzeko prozesu bat askatasunara eramango gaituena eta estatu bat izatera eramango gaituena. Eta gu, kezka handiz bizi dugu hori. Ikusten dugulako nolabait ere, errepresioa garai batean lortu etzuena, agian beste erabatetara lortzen ari dela herri honetan. Lehen aipatu izan dudana, da niretzat klaberik nagusiena. Entzun ditut adibidez diputatu batzuk esanez, Espainiar erregearen diskursoetan Euskal Herria ez dela agertzen. Niri bost axola zait, Espainiar erregeak esaten duna, eta beraz, ez zait asko inporta. Baina nik logika bat ikusten diot horri, lehen aipatzen zituen, beste arrazoien bategatik, orain ez du aipatzen, orain Katalunia aipatzen du, zergaitik ez du aipatzen Euskal Herria. Euskal Herrian gatazka politikoa desagertu delako. Ez gerlako kapaz izan gatazka politikoa martxan jartzeko. Eta beraz, ez dute arazorik, batzuk Euskal Herria Espainiako oasisa bezala definitzen dute Jesus Egurenen kasuan. Oda, arazorik ez dagoen lurraldea. Eta beraz, horrek eramaten nau lehenengoa refleksiora, eta da, zerbait oso gaizki egiten ari gara gu lehenak hau gertatzeko. Eta beraz, horretaz, refleksio bat egin behar da. Guk uste dugu, diagnostiko bat zuzena badaukagula. Eta guk uste dugu, diagnostiko hori konpartitu izan behar dela. Ez du ezertarako balio guk hori esatea. Ez du ezertarako balio, azaltzen naizen. Bihar ezker abertzalea independentismoak esatea, gu diagnostiko hau egin dugu, eta hau da diagnostiko zuzena, eta hau egin behar da, gutxirako balio du. Zeren eta hori, herri honek ez badu konpartitzen, gu izango gara herri honek zati bat, batzutan handiagoa eta beste batzutan txikiagoa. Azken aldi honetan txikiagoa. Baina afera da, hori horrela egiten badugu, ez du funtzionatuko. Hemen behar da, Katalunian bezala, herri implikazio bat. Nik dakaten intuizioa da, inbertsioak herri honetan, asko eraginkorragoak izango daitezkela, alako prozesu bat martxan jartzeko, egiten badira herri mugimenduan eta kulturan, struktura politikoetan baino, baina hori da nire inpresioa. Eta nik uste dut, hori dela egin beharreko beste gauza bat, ez? Eta beraz, nire xedea da, ero gure xedea da, benetan diagnostiko hau konpartitu, herritarrekin eztabaidatu, agian oker gaude, uste dugu ezetz, alik eta jende gehienekin konpartitu, eta abertzaletasunean sekulako iraultza egin, eta pentsatzea, zergaitik ez,
agian herri honetan ere, Katalunian bezala, egon daitezkela, abertzaleak ez direnak, estatu baten aldeko apustu egiten dutenak, ulertzen dutelako, bere bizi modua askoz ere hobeagoa izango dela, estatu horretan eta estatu horretako partaide izateagatik. Eta hori da, saiatuko garena egiten herri honetan datozen urte, espero dut ez luzeetan, espero dudalako euskaldunak estatu bat izatea alik eta lehenbailen. Mi esker. Bueno, eskerrik asko, Arnaldo. Orain galdera txanda zabalduko dugu, alare ohar bat egin nahi dut, bueno, hau Euskal Herriko Unibertsitateko ikastaro bada, beraz, ikasleak matrikulatuak daude, eta galderen txanda hoiena izango da. Esan nahi dut, kazetariri balego edo, bueno, ba, berbada kanpoan ondoren, edo hori ja nini sartzen erantzungo du Arnaldok edo ez. Orduan, bueno, ba, nahi dunak, eskualtxa, Bi gauza. Bata, kontzientzia nazionala izugarrizko atzerakada atzematen duzula, esan duzu, frustrazio nazionala, frustrazio existentzialaraino ere dijoana, eta gatazka politikoa desagertu eginda. Eta ez duzu esan zergatik eta nola. Beraz, ni naiz frustratua orain, ze zure diskurso hori askotan entzuna dut, hemen egin duzuna, eta nahi dudana jakin da zer dela eta. Bigarrenik, eta hau ja oso impresio subjetiboa da, baina bere garrantzia duena pentsatzen dut gauden kontestu honetan, ez? Da hizkuntza majestatiko hori, hau da guk pentsatzen duguna. Ulertzen dut, zuk funtzio instituzionala daukazu eta aita santuak ere nos hitz egiten du, ez? Azkenekoan ja hitz egin duzu pixka bat nik uste dudana. Niretzat kezkagarria da. Hizkuntza majestatiko hori, ze frustrazioaz, desmobilizazioaz, eta horretaz hitz egiten danean, ezin dugu gu horretan eskutatu, nire ustez. Erantzuna? Bai. Bai. Bo, mila esker, galdera kritikagatik. Ez, afera da, zergaitik gertatu den, ba, nik badakat ezkera abertzalean ikuspuntutik nola baiteko teoria bat, zergaitik gertatu den. Eta nik uste dut guri gauza ezberdinak gertatu zaizkigula azken sei urte erditan, ez? Batzuk aipatu ditut eta beste batzuk gaur aipatuko ditut, ez? Nik uste dut ezkera abertzaleak estrategia aldatzen duenean, xede badaka, eta da, ekuazio politikotik borroka armatuak entzen duenean, bere xedea da gatazka politikoa areagotzea. Eta dena aipatu dut, hori gertatu beharrean, zer gertatu zaigu eta desagertu egin dela. Zergaitik gertatu zaigun hori, karo, nik hori bizi izan dut kartzelatik, eta beraz, nik agian ez ditut datu guztiak. Baina baditu datu batzuk kartzelatik ere sumatu daitezkenak, ez? Bata da, ezkera abertzaleak historikoki planteatu izan du instituzio Espainiar burges autonomikoen igadura batean kokatzen zuela bere buruaz. Eta kuriosoki, gertatu zaizkigu pare bat gauza oso paradoxikoak zentzu horretan. Bata, estrategia aldatzen dugunean, sekulako botere instituzionalaren jabe egiten gara, sekula santan egon euki ez duguna, eta beraz, justuki hori ematen da, batetik krisi gara izugarrian, eta beste batetik nunbait jendea instituzio errepresentatibo horietatik alde egiten hasten denean. Eta behitu ze paradoja handia den hori. Zeran daiteke guk, historikoki, beti planteatu izan dugu bide hori alrebes.
Osa, gu izan gera betidanik esan duguna instituzio horiek ez dute herria ordezkatzen, ordezkatzen dutez entzu batean, baina bai da importanteena instituzioetik kanpo herria egitea eta mobilizatzea eta gu kolektibo hori kanpotik ikustea. Eta hori izan da, paradoja bat, pues, destinoak jokaldi oso kaskarra egin diguna. Bada bigarren bat, ere, paradoja izugarria izan dena. Eta da, gu batzutan oso kuadrikulatua gera. Dugu plangintza bat egiten dugunean, mantentzen dugu kontrabintu imarea esaten den bezala, ez? Orduan guk, prozesu bat, guk eskera bertzalea esaten dute, prozesu bat planteatu genuenean, prozesu hori zailkatu egin genuen, eta esan genuen, bueno, orain tokatzen da, gatazkaren ondorioi aurre egitea, orain tokatzen da, haulena, honetan da, baina herrian, sekulako krisi ekonomikoa lehartzen da munduan, eta baita Euskal Herrian ere bai, eta jendarteak bere lehentasunak eta bere prioridadeak aldatu egiten ditu. Eta jendearen prioritate eta lehentasunak dira bere lana, bere etxetik ez botatzea, bere seme alabak kanpora jun behar direla lan egitera gainera oso era prekarioan, eta gu hori irakurri beharrean termino nolabait ere dialektiko batzuetan gu jarraitzen dugu gure agendarekin, eta ordun gurutzatzen dira bigarren paradoja, bi agenda, bata gurea struktura batena eta bestea herriarena. Eta ez genuen jakin hori nolabait ere kudeatzen eta konturatzen sekulako ondorioak zituela krisi ekonomiko horrek, ez? Eta nik esango nuke hirugarren gauza bat ere gertatu zaigula, eta laugarren bat ere bai. Hirugarrena izan da, guri zama hipoteka bat jarri ziguten prozesua garatzeko, eta da ondorioena, horretan blokeatu egin gaituzte, eta nola baita eraman gaituzte eremu batetara nun beraia zeukaten giltza, eta hortik ez gera izan kapaz mobitzeko. Eta laugarrena, herri honi gertatu zaiona da gatazka desagertzeko, nola baita ere ez gera la kapaz izan egiteko proposamen bat herri honi, gatazka politiko hori areagotzeko esaten du termino demokratikoetan, eta nola baita ere bide bat egiteko. Ez da egon proposamen independentistarik urte hauetan, ez da egon diskurso independentistarik urte hauetan, inork ez du planteatu estatu baten beharra, eta beraz horrek desmobilizatzera eraman gaitu, ez? Nik ustot, hoi, gero badira beste arrazoi batzuk, baina nik ustot, funtsean, herri honek eskaintza bat ez du eduki, eztabaidatzeko, denen artean erabakiak hartzeko, eta baita ere prozesu konkretu bat martxan jartzeko, herritarra, parte hartzailea, eta bar, ez? Nik ez dut uste oso instituzionala izeni, baina, bueno, nik ulertzeko baditut arazo asko, ez? Bueno, denok ditugu arazo asko, baina nik baditu batzuk gehituak, ez? Eta da, nik hitz egiten dudanean, jendeak ulertzen du hitz egiten dula kolektibo batek. Eta beraz, askotan nik uste dut kolektibo horren bozera mailan naizenez gero gurekin hitz egin behar dudala. Porque gure kultura politikoan ni hori planteatzen da era pribatuan eta gero publikoan da gu, ez? Eta nik ulertzen dut esan nahi duzuna, baina eske orain dakat beste arazo gehitu bat, eta da, nik askotan hitz egiten dut ezker abertzalearen izenean, baina badut bigarren arazo bat, eta orain EH Bilduren kandidatua naiz. Eta dut nire gu horiek ja asko dira. Eta dut gu eta ni horren arteko oreka bilatzea etzait oso erretza izaten ari. Gaur adibidez ezker abertzaleko kide bezala hitz egin dut. Bestakit hori zuzena den, ero ez. Baina uste dut horrela egin dugula, baina hori da pixka bat azalpena nolabait esplikatzeko gu eta nik arteko dialektika diaboliko horretan ni nola mobitu egin behar naizen, ez? Baina, bueno, uste dut ere beti planteatu izan dudala nire buruaz definitu naizenean gauza bat esan dut, eta ni naiz heterodoxo disiplinatu bat. Osea, ni pentsatzen dudana beti esaten dut behar den tokietan, baina ni ere oso disiplinatua naiz. Hau da, esan nahi dut, nik gero kolektiboan pentsatzen diren gauzak planteatzen ditu dala publikoan, agian akatsa bada, baina horrela pentsatzen dut egin behar dela. Beste galderaren bat? Bueno, nire kezkatzen zaidan, planteatu duzun zera guztietan, bada, gai bat, oraindik segurazki garbi egin gelditu ez dena da, identitatearena. Erraten zu, identitatea da nonbait
zera, bastertu behar ez dugun zera, osagai bat edo. Galdera da, orain gizarte horretan edo segurazki azkeneko sei urtetan edo zuk ezagutzen ez duzun ez egoera sozial hori edo horretan sortzen ari da etengabe identitateari buruzko kontzeptu diferentiak. Bai. Orduan, identitate kontzeptu horietan eta hain zuzen bat ez datozena zea resistentzian ere muhortatikan sortutako zea kontzeptuokin bat ez datozenak konzeptu berri joietan nola osatzen den estadu aberri berrien zuen proiektortan, zuen edo gure proiektortan. Azken finean, nik ez dakit ze punturaino bereiztu behar dela independentzia eta abertzaletasuna. Orduan, ez dakit, kontestu horretan, aber, zure iritzia zein da. Bai. Hori da, beste abeste egin behar den ez da bai da bat, ez? Nik uste dut, bai, hau bai da, nik pentsatzen dudan, ez da gu pentsatzen duguna, uste dut, momentuz. Nik askotan ere buruari galdetu diot, ez? Nik Jesus Egiguroeni entzuten diodanean esatez, niretzat, nire aberria Euskal Herria da, ni Euskalduna sentitzen naiz, espainolar, ez? Eta nik Euskal Herri osoa irudikatzen du, zazpi lurraldez osatutakoa, baina ez independientea. Entzuten ditut beste batzuk, abertzaleak bere burua dutenak, esate dutena, nik irudikatzen dut Euskal Herri hau estaduaren barruan, eta usdurari gabe eta bar, ni batzutan nire buruari patioan galdetzen nion, ez? Nire buruari. Zergaitik Jesus ez da abertzalea eta bestea bai. Hau da, abertzalea izatea, independentista izatea da, niretzat nik esaten dut, niretzat ez. Zergaitik, nik ulertu dezakegelako, badagola jende bat abertzalea dena, hau da, bere aberritzat Euskal Herria soilik duena, eta pentsatu dezake Euskal Herriaren zat, eta bere herriaren zat, gauzariko berena dela, jarraitzea partekatzen bere bizitza politiko-sozial eta kulturala estaduekin, eta gero bagera beste batzuk abertzalea garena, garbi daukagunak guk independentzia nahi dugula, eta estadu propio bat daukagula. Baina hau, berriro diot hau da, nik pentsatzen dudana. Eta beraz, nik horretan uste dut horri buelta asko eman behar zaiola. Identitatearen esaten dut, porque dakaten impresioa da, gehien bat Podemosen fenomenoak ekarri duen ondorio bat politikoki eta intelektualki dela, nola baitere pentsatzea orain alor sozialak dena esplikatzen duela. Eta beraz, alor sozialetik bakarrik egin daitekela hori, eta gu, ni marxistatza du nire burua, nik ez daka zalantzari ze estado mota dakaten, baina nire beldurra da nola baitere mantarekin gertatzen dena, ez? Nola baitere orain manta mobitzen badugu toki batetara, agian hankak berriro ere utziko ditugu. Eta proiektu bat osatzeko oso integratzaia izan behar da. Integratu behar du komunidade nazional, ba, koesionatu egin behar du, ez? Horregatik esaten nun, diagnostiko bat egin behar da, prozesu ez da, ez da bai da prozesu bat egin behar da, baina neri kriston beldurra ematen dit beti pendulazoak. Eta uste dut, pendulazoiek sortzen direla, adibidez, hau da nire iritzia ere bai, ez? Gure mitinetan ikurriña gutxi ikusi dira. Oso gutxi. Eta galdera zergatik. Zergaitik ez ditugu ikurriñak, PNV-kori oso ondo egiten du, jartzeitu ikurriña pila bat. Baina guk ez ditugu jartzen, eta zaten dugu joder. Gauza bada egitea diskursorik ezkertiarrena, baina gu euskalduna gara, ez gara espainolak. Hori da gure bandera. Ez da bestea bandera baino hobea, gero txarra bada gurea, eta gurea defendatzen dugu, ez? Esan edut, beldur, baina hau bai dela iritzi propioa eta pixkat intuizia, beldurra ematen dit, momentu historiko honetara heldu, eta benetan sekulako refleksio sakon egin behar dugunean, pendulazuaren tentaldi hori betidanik herri honetan egon dena, ez? Orduan, esaten dudana da, kontxo, ez dezagun aztu, identitatea ulertuta, identitate emozional bezala, jo, herri honetan, sekulako garrantzia euki duela. Identitate hau, herri honetan, epikarekin ere lotua izan da, resistentziaren epikarekin. Orain, krisiaren ondoren eta bar, ze identitatearen alde egin beharko genuke, ba, identitate askok osatzen duten identitate berri bat, ez? Guk, definitzen dugula nolabait ere horrela, erresistentzia identitatetik proiektu identitatera. Nolabait ere identitatea
osatu behar da, nolabait ere, asmo politiko, kultural, ekonomiko baten inguruan. Eta hori guri ematen digu, referentzia da, nola laburbiltzen da hori, estatu baten beharrean. Estatu horretarako eta estatu horretara heltzeko, nolabait ere, identitate bat sortu behar da. Epikatik haratago eraikitzaile izango dena. Eta zer definituko du? Jendarte berri bat, eredu sozial berri, gure kasuan, eta baina aztu gabe bestea. Zer, badaki komplikatua dela, eh? Bestela, oreka galduko ditugu, eta herri honetan oreka galtzen nahiko jaioa gera. Eta nik esan dudana, identitatearen inguruan da, somatzen dudalako adibidez, eta gertatzen da. Guk esaten dugunean, edo norbaitek esaten dugunean, herri honetan, Euskal Estadugintzak behar du, nolabait ere ulertu, egon daitezkela sektore batzuk, identitatetik haratago, bere asmoa eta bere borondatea txikituko diotena asmo honi. Ze gertatzen zaigu, ze detektatzen dugu, segituan. Euskara munduan eta euskalgintzan adibidez, horrek sekulako zirrara sortzen dula. Porque interpretatzen da, horrek ze esan nahi du. Zaguk euskararen eta identitatea ulertzen. Orduan, baina hori gertatzen da feminismoan, hori gertatzen da ekologismoan, hori gertatzen da toki guztietan. Orduan, nik egiten dudan planteamentua da, eztabaida hori egin behar da, baina oso orekatu izan behar da, eta gehien bat izan behar da sanoa, eta gehien bat izan behar da pausatua. Osea, hemen behar dugun denbora hartu behar dugu, behar dugun sakontasunarekin eztabaidatu behar dugu, eta gehien bat proiektu integratzaile bat nahi baldin badugu, interes guztiak eta perspektiba guztiak asetuko dituen proiektu batetara joan behar gara. Zen eta bestela nere beldurra da berriro diot. Esatea, orain, oza, nik sekula ez du konpartitu pentsamolde bat nun esaten du faktore bakarrak mundua nolabait ere azaltzen du. Da, nik ez dut uste mundua horrela azaltzerik dagoenik. Mendaude faktore pila bat. Eta gure asmoa eta gure borondate izan barko litzateke nolabait ere asmo eta pentsamolde guzti horiek xede konkretu batetara batzea. Eta horregatik guk identitatea esaten dugu identitate proiektua. Hau da, estatu proiektu bat, identitate proiektu bat, amankomuna izango dena, identitate ezberdinak batuko dituena. Komplikatua da, eh? Baina estatu bat egitea oso komplikatua da. Bai, komplikatua da zen, bueno, orain arte, ikusten zen identitatea gizarte gintzatikan ateratako zea ondorio bat. Bai. Orduan, planteatzen baldin baduzu identitate estatalista edo eraikitzailean nonbait. Estatalista, bueno, estatu eraikitzailean. Horreri ez dio ematen zea identitate, zea eredu horri goitik betiko zera itxura edo izaera. Hau da, gizarte gintzatikan sortu biharrian, badirudi, planteatzen ari zaela, zera, estatu nola patu behar dugun edo hemen, lehentasuna nola eman behar dugun estatu eraikuntzari, orduan hori zilegitzeko nonbait, hasi behar dugu osatzen zera identitate bat, espreski hortako. Baina, ez dakit, ez dut garbi ikusten, non usten duzu gizarte gintzatikan sortzen alden identitate hori edo nonbait. Bai, gaizki, oso gaizki azaltu nahi zorduan. Esan edut, guk ez dugu kasunetan guk, ez dugu inolaz ere planteatzen goiti berako egiten den prozesu bat. Guztiz alderantziz planteatzen dugu. Osea, guk egiten dugun planteamentua da, lehenik diagnostiko bat egin behar da, eta lehen aipatu dut. Diagnostiko hori egin dezakegu bulego batean estruktura politiko batetik. Hori egiten dugu askotan egin dugulako. Diagnostiko hori egin dezakegu gure jendearentzat, gure multzoarentzat. Baina horrek ez du balio, herri honek behar du diagnostiko bat egin. Orduan, diagnostiko hori herritik sortu behar da, hau da, azpitik sortu behar da. Eta nola baitere, prozeso zabal eta parte hartzaile batetik atera behar da diagnostiko hori. Eta horrek, nola baitere, gure ustez, xede bat markatuko du ala beharrez, eta da, estatu baten beharra. Prozesu guzti horretan eraikiko da identitate amankomun bat. Identitate, ez da identitate bakarra egunen. Zango dira identitate asko. Bestea beste xede horren atzean, identitate asko egon daitezkelako, ez bakarrik nazionalak, baizik eta baita ere sozialak, ikuspegiak, ideologikoak eta bar. Orduan, guk ez dugu ikusten nola baita ere
goiti berako inposatzen den identitate bat, hau da, guri identifikatzen gaituena da xede bat. Ez, guri identifikatzen diguna da parte hartzen ari garela prozesu demokratiko batean, herritarra dena, nun gu gure interesen arabera eta gure individualitatetik eraikita eta baita gure kolektibitatetik eraikita xede bat jartzen diogu herri honi. Eta nire ustez prozesu horrek identitate guztiak biltzen balin baditu, eraikiko du estatu bat, nun ez da identitate bakarra egongo. Ez dut esaten bakarri nazional mailetan, bezik eta identitatean hitzak bilduko dituena. Zein izango da identitate txapela, ba, estatu baten beharra, herri hau bestera batetara antolatzeko. Hori da, xedea, baina guk ez dugu inondik inora ez planteatzen, nola baitere goiti berako prozesu bat, porque horrek bai ez duela funtzionatuko sekulan, ez da orain ere ez. Orain ez eta sekulan, vamos. Bueno, nik horrekin lotuta igual galdera bat, edo gogoeta bat. Refundazioa hitz egin duzu eta esan duzu, bueno, justu honekin lotuta, ez da? Arazo sozialak, ez, alde batetik, eta nazionalak, bueno, beti izan dira Ezkerra Abertzalean txanpon beraren bi aldeak, ez da? Eta justizia sozialari bere lekua eta bere fundamentoan bartzaiola, baina, bueno, ba, daukagun bipolaritate izaera honekin hautsiz, aldi berean identitateari ere eutsi behar zaiola, ez? Bueno, gogo eta gisa, ez dakit ez ote dian gauza berdina. Arazo sozialak edo soziopolitiko-ekonomikoak eta identitate deitzen dugun hori, alegia nortasun nazionala, hizkuntza, kultura, hori ere ez ote dan txertatzen arazo sozioekonomiko-politiko batean. Ez azken finean, bueno, simple esan da, borrokagune batean gabiltza, ez? Esan nahi, zergati da sozioekonomikoa etxe bizitza bat edo ondo bizitzea, eta zergatik ez da eremu berean, deitu nahi dan bezala, sartzen hizkuntzaren beharra. Ez? Ba, oneretzako ondo bizitzea da, euskaraz bizializatea, esan nahi dut. Eta batzutan, dikotomia horiek sortzen ditugu, eta igual gauza berdina dira, ez da? Edo berean sartu ditezke, zehazken finean, oinarrian, eta feminismoak erakutsi digu, eta Idur Eskizabelek lehen esplikatu du, eta atzo Ainhoa Etxaidek ere lerro berean hitz egin zuen, identitate, eta bereziki, hain gaizki ikusia dago hori, azken finean, justizia sozialeko eta eskubide arazoak bihurtzen diela, ez? Bai generoan, bai hizkuntzan, bai ez diain beste ni jaio naiz, edo ni ez dakit zer naiz, edo emozionala da, baina justizia sozialean eta gizartean borrokatzen dira, ez? Bai, ados egon naiteke. Gertatzen da, igual, hobeki azaltzeko, ez? Nik uste dut, eztabaida asko eta aberasgarria sortu diela azken sei urte hauetan, baina dakaten impresioa da, nola baitere, nola azalduko nuke, ez? Bakoitza bere ikuspegitik eratu nahi duela nola baiteko estrategia orokor bat, ez? Eta nik uste dut herri honetan estrategia orokor baten beharrean gaudela, ez? Eta beste estrategia guzti horiek eraiki behar dutela estrategia hori. Ni ados egon naite. Ez que nik identitateari buruz hitz egiterakoan, igual, ni naiz testamendu zarrekoa, ja, ez naiz testamendu berrikoa, ez? Eta orduan, esan nahi dut, herri honetan identitateetaz hitz egin denean historikoki izan da identitate nazionaletaz. Eta da, ni euskalduna naiz, euskaraz mintzatzen dut, ikurriña daka, eta bar hori. Nin esaten dudanean, beldurra ematen diala nola baitere, nik eztabaida horiek egin behar direla, eta gainera ados egon naitekela esaten badut ere, beldurra kakotzen artean, beldurra ematen dit, badagola abertzaletasunean sektore oso handi bat, aberria ulertzen dutela termino horietan, termino klasiko horietan, eta horiek ere behar ditugu nola baitere proiekturako. Eta beraz, beldurra ematen eztabaida, ni ados nago identitateari buruz hitz egin dezakegula termino filosofikoetan nahi duguna, porque inor ez dakago identitate bakar bat, eta identitate anitzaz osaturikoa gara, eta guztiri, nire beldurra ez da hori, eta ni ados nago feminismotik egiten den ekarpenak, nire beldurra da, baina da, igual ni oso trompatuta nago, ez? Beldurra da, somatzen dudala, alako eztabaidak egiten dugunean, eta proposamenak, badagola sektore bat, abertzaletasuna mugitu dena historikoki, ba, nola baitere, agredido bezala, erosotu bezala sentitzen dela, ez? Baina hori da nire impresio bat, eh? Hor dut, nik uste dut, ongi azaltzen baditugu gauzak, hori, konpondu daitekela, baina
ni askotan ere gauza berriak esateari ere beldur pixka bat badut, zatik esat sentitzen dudana da, lehen aipatu dudan kontestu guzti horretan, ba, badaudela nolabaiteko sektore ezberdinak alakoa planteatzen direnean, sentitzen direla erosotuak. Eta, karo, orduan, esatezu, guk gure buruan ez dakagu hori, guk gure buruan ez dakagu inondik inora euskara ardatza ez dela izango, guk ez dakagu gure buruan identitate bat, bakarra, homogeneoa izango dela hemen. Baina bat, dakaten sensazioa da, badaudela sektore batzuk herri honetan sentitzen ari direla, eztabaida hauen ondorioz, eztabaida hauetaz, ez? Hitz egiten dugunean, ba, pixka bat bere lurra mugitu egiten dela, ez? Eta esatea, baina orain zesan nahi dugu. Identitatea, baina identitatea ulertuta ez gu ulertu dezakegu, baizik, identitatea nazionala, ni euskalduna naiz, euskara dakatar datz, eta orduan, nire beldurra hori da, horregatik planteatzen dut, nola baitere, hau, serenitatea handiarekin egin behar dela, porque bestela, daketen sensazioa da mantarena, ez? Mobitzen dugu manta eta hankak uste ditugu, eta nik sensazio hori badakat. Eta bai nago ados gauza batetan, eta da, hemen, identitateari buruzko ekarpen izugarriak egiten ari dira, feminismotik, ekologismotik, eta toki guztietatik, eta ni horretan ados nago, eta hori bultzatzaren alde nago, eta uste dut hori dela ona, baina nire prebentzioa da, baina igual da gaixotasun bat, da nolan egiten dugu identitate kolektibo multidentitari hori eraiki mundu guztia horra ekarriz. Hori da nire obsesioa, igual ezin da, igual ez da posiblea, igual ezin ezkoa da. Baina nik uste dut hori izan behar dela, xede, estadua xede izateko, behar dugu sensibilitate guztiak, bat alik eta guztiak batu, porque guk estadu bat izateko gehiengoa osatu behar dugu herri honetan. Gehiengo bat osatzen ez badugu, ez dago estadurik. Orduan, izaten dudana da, nik uste dut, zuek planteatu dezuten bezala, sekulako eztabaida sakonak egin behar dira herri honetan, sekulakoak, eta horiek ere hor jarri behar dira, hemen, nik, eta hau bai da pertsona, uste dut, dana zalantzan jarri behar dira, dana inongo taburi gabe, baina beldurra ematen diana da, jendea beldurtzea. Eta nik uste dut, prozesu honetan, ez, lehenik eta behin, mundu guztiak ulertu behar dula, hau ez dela prozesu bat inor marginatzeko edo diozen posizioak ez konpartitzeko, ez eta posizio guztietatik xede haman komun bat emateko herri honi, ez? Ez dakitu lertzen zaidan, baina ez da nik prebentziorik dituenik alako ez tabaidekin. Dakaten, baina igual ni oker nago, eh? Baina sentitu izan dudana hori da, ez? Osa, nola baitere ideologikoki urrez bat ematen denean, jode, badira beste sektore batzuk jartzen direla, bueno, sentitzen dira eroso, hori feminismarekin gertatu da, ez? Hau da, feminismak urratxak egiten duenean, badira, bane, bai, nire esatzen zu, bai, seguru gainera. Gizonezkoen artean, fijo, badira sektore batzuk erosotuak sentitzen direnak, euskara munduan ere, ba, uki ditu gure ez tabaidak, eta ardun, sensazio hori dakat, ez dakitegiazkoa den, baina nik nahiko argi dakatena da, nola baitere, haman komunean jartzeko esfortzu hori egin behar dela, eta azkenean hemen, herri bat osatzeko dakagula eta denen artean osatu barreko herria dela, ez? Baina hori da igual kartzelatik aterata da, gaten sensazioa, igual ez da existitzen, baina nik horrela sentitu dut. Badago bat. Bai, bai. Brexit, nik bi galdera mozta euskat, bat aukeratu edo bilak erantzun baina mozta erbia. Brexit eta Grezia kontutan hartuta, estatu, zera, euskal estatua, jodezagun, ja, egingo degula, osea, ja, ez hipotezia bezea, ja, gertatuko da, ez da, ordan, estatua, euskal estatua, Europa barnean, Europatik kanpo, hanka bat barruan da bestia kanpoan, zein da zure, zu, osea, erantzun dezakezu, ni, badakit igual, ez da bai da guzti hauek, demokratikoak izan behar durela, prozesu bat, izan behar, konsensu bat, iritsi behar dela, bla, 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 bale, baina, zein da zure iritzia, zurea, Arnaldorena. Bigarren galdera da, kartzelatik, oza, kartzela sartu zinatenean, oza, sartu zinatenean, zeden beste bi euskal nazi orduan sortzen, da zuko egiten parte ez dezu hartu, bada Facebook, bestia da Twitter, nola sentitzen zea euskal nazio berria guetan, guztu ibiltzen zea edo Twitterra beste norbait egiten dizkizu. Bueno, bigarrenean, ez da hori bakarri, ni kartzelan sartu nintzenean, WhatsApp-a ez zen existitzen. Ah, WhatsApp-a ez zegoen? Ez zen, ez zegoen.
Orduan, behitu zer azkar pasatzen diren gauzak. Nik kartzelan nire burua juramentatu nuen ez erabiltzeko, baina konfesatu behar dut ero bat bezala da nabilela tresna horiek erabiltzen, ez? Orduan, ez naiz oso jaioa nolabait ere teknologia berriekin ikasten ari naiz, eta bet, bueno, ni ja adinean aurrera noa, baina beti ikasteko beti aukera dago, eta beraz, egia da, nolabait ere, alde batetik iruditzen zait esklabutza berri bat, porque nik ez du lana uzten ohera juten ezen arte, beti zauden gantxatua hor. Iruditzen zait tresna oso importante izan daitekera parte hartze herritara bultzatzeko adibidez, eta uste teknologia berriak horretarako ematen dutela aukerak, eta Twitterrak gehienetan nik idazten ditut, baina nik arazo badakat, nik filosofian lizentziatua naiz, eta nik 140 karakterretan ezin dut mundua esplikatu. Badakit orain hori horrela egiten dela, baina ni denbora gehiago behar dut, eta bueno, saiatzen naiz, gehien bat saiatzen naiz umorea sartzen, porque uste dut umorea oso importantea dela edatzea, eta beraz, herri bat osatzeko ere umorea eta amabilidadea behar da, ez? Brexitaren inguruan, bai, Greziaren inguruan. A ber, nik lehen esan dut nire iritzia da, nire iritzia da. Lehen aipatu izan dut, nik ez dudala uste Espainiar estatua demokratizatu daitekenik. Eta aldi berean esango izu, nik ez dut uste Europar Batasuna demokratizatu daitekenik. Ez dut uste. Hori posible, ez dut uste hortarako antolatua dena. Bere garaian, Carmelo Landa eurodiputatu izan zenean, izan zuen hori zela la Europa de los Mercaderes, eta nik ustut arrazoia eman diola. Baina, hori esan da ere, kontuan hartzen dut gauza bat, eta da, jendeari izua sortzen dio esatea Europatik kanpoko estatu baten aldekoa garela. Eta lehen aipatu dut, izua sortzen dela, eztabaida batzuk egiterakoan, eta izua edatzen da ere, nolabait ere gauza batzuk planteatzerakoan, ez? Orduan, nik uste dut egitasmo hori orain planteatzea ez dela lagungarria. Termino politikoetan, baina ideologikoki, nik ez nuke arazorik eukiko hortik kanpo egoten. Nik, personalki, uste dut herri hau ez dagoela horretan. Ez dagoela horretan, eta ez dela egongo epe luze zabal batean. Baina nik bai uste dut beste Europa baten aldeko apustu egin behar. Beraz, ez da bai ez ero, txuri ero beltz. Esan nahi duana da, gu saiatu behar gera, estatu izaten, barruan egongo gara, eta saiatu behar gera, gure txikitasunean, gutxienez hori demokratizatzen, ez? Greziarena eta Brexitarena. Brexitarena tamalgarria da, nik uste dut, norbaitek idatzi du, nolabait ere, Europan eliteen aurkako altxamendua gaudela. Altxamendu batzuk ezkerretik, populismotik, ezkerretik, eraikitzen dira, eta beste batzuk zoritxarrez xenofobiatik eta eskubi muturretik. Hori da gertatu dena Bretaña ondian. Nik alde positibo bat ikusten dio Brexitari. Alde positibo bat, ez nahi zartuko termino ekonomikoetan. Uste dut horrek ondorio batzuk ekarriko dituela, eta ondorioak izango dira, seguraski eskoziarrek referendum berri bat egingo dutela, eta seguraski irlandarrek ere aski arrazoiekin plantatuko dutela irlandaren batuketa. Eta uste dut olatu hori badatorrela, eta olatu hori ere aprobetsatu beharko dugula. Greziarena, nire ustez garbi usten duena da, Europar demokratizazio hori ezinezkoa dela. Hau da, greziarrek egin zuten saiakera bat, erreferendum bat egin zuten, herriak babestu egin zituen, baina juntzirenean bai batetara, argi eta garbi esan zioten, hemen bi aukera dakazute. Guk egiten dugun planteamendua jan, ero bestela korralitua eta hemen dikampo. Orduan, esan nahi dudana da, batzuk hemen, eta ni horretan ere pixkate azalduko naiz, batzuk hemen esaten zuten nolabait ere Greziak atxiki egin behar zitzaiola erabakitakoa herriaren partetik, eta herri honetan badakagu tentaldi eta tentazio eta inertzi oso handi bat, eta da, txuletoia eta legatzeko gotearen artean, jendeari etiketa jartzen dizkigu, eta zedo, Tsipras orain traidore bada, eta saldu da kapitalari, eta bat. Ba, Tsiprasen arazoa, bestea beste bat izan zen. Zer, saiatu zela alternatiboki finanziazioa lortzen, eta atzun lortu. Bestea beste txinatarrek, arruziarrek, eta besteek, esan zutelako, hori ezinezkoa zela, ez zutelako nahi, nola baitere, konfrontatu Europar Batasunarekin. Beraz, esan nahi dut, erabaki batzuk ez dira erretzak, eta erabaki batzuk hartu behar dira. Eta beraz, nik esango nizukena azkenik da. Nik momentu honetan, estatu bat Europar Batasunaren barruan ikusten dut, baina bai uste dut ideologikoki ere hori eztabaidatu behar dela, eta bai uste dut ere hori herri honek erabaki beharko dula egunen batean.
Bueno, nik uste dute bai. Bukatzeko tenoria unatu zaigula. Arnaldok, bueno, gauza fenomeno bat eukidu niretzat behintzat ikastaro honek, bi egun terdian, hemen zaudete ponenteetako batzuek. Seguro asko, zuek egin duzuenean ponentzia eta guk jaso dugunean, iruditu zaigu bakoitzak bere ahotsa zeukala eta bakoitzak bere imaginazioak sortutako munstroak eta zera bebedizoak eskaini dizkigula. Baina Arnaldo entzunda, iruditzen zait denok azkenean kontzeptu beren inguruan ibili garela. Independentzia estatu baten beharra, hori denen artean da, identitate askoen artean egin, tabar. Alegia, zuetako bakoitza entzundakoan ahots partikular bat entzuten zen, baina azkenean denok Morokil beraren bueltan gabiltzala geratu da argi. Eta beraz, hori konprobatu nahi duenak, datorren astean egiko du aukera, bideo guztiak jarriko ditugulako zuzeu.eus atarian aldugun bezain pronto. Seguro asko, aste arte edo aste azkenetik aurrera. Beraz, berbizitatu nahi duenak gaia horri izango du aukera. Orain, matrikulatuentzako ohar bat, da, ba, irteeran inkesta ditxosozkoa bete ezazuela mesedez, edo paperean, edo sarean. Hori oso importantea da, kurso hau antolatu dugunontzat, jakitea gustura egon zareten ala ez. Eta nola ez, Arnaldo, eskerrik asko, zuei. Olako argi hitz egiteagatik, eta baita ere kursoan egon zareten guztio, hemen Unai, Idurre, Imanol, hainbeste zaudete, benetan izan da, niretzat behintzat, eta uste dut guretzat, nik ere ni eta gu erabiliko ditut, argigarria eta persona azten laguntzen duen hoietakoa. Beraz, eskerrik asko dan hori. Your skin with an ease in blood veins of New Orleans in the last act of the play.